konzentrazionetara deitu dugu. Beharrezkoa delako horrelakoei ikusgarritasuna ematea eta kalean salatzea. Bigarrenik, eraso sexista hori salatzaz gain, guk ondoren gizona auzotik kanporatu nahian, genbiltzala jasandako erasoak ere salatu nahi ditu. Zeinbait pertsonak gogor egin zuen gure aurka, zalantzan jarri, tartean sartu, eta erasotzailea defendatu, gutxietsi, eroak izango bakina bezala tratatu. Ez dugu horrelako jarrerarik onartuko. Azkenik, ezin dugu ahaztu gertakari hau ez dela salbuespena. Eta horrelakoak egunero gertatzen direla bai gure auzoan eta bai beste lekuetan. Guk argi daukagu egoera hau bukatu behar dela, eta horretarako denon konpromisoa behar dugula. Gertatzen denean salatzeko, baina batez ere ez dadin berriz gertatu. Lanean jarraitu behar dugu, kalean, festetan, lantokian, gure taldeetan, etxean. Autodefentsa feministaren garrantzia azpimarratu nahi dugu. Emakumeok ahalduntzeko eta antolatzeko ezinbesteko bidea baita. Guk horretan jarraituko dugu. Gora borroka feminista! Gora! Erasorik ez, erantzunik gabe!